eskubide egon hartzuna, eta beraz, esan daiteke gure asmo edo guretako bat hau komentatzeko. Iki Oxalton hartzeren unibertsoa. Hauxe da izenburua, eta niri behintzat izenburua begirako eta hiru aldeak edo zaizkit. Segurena, usutu narroik hori batzeko zen egin. Batetik, alderdi bat edo egintxo bat izango izateke Oxan den alderdi pertsona da, Oxan ezagutzen dugu. Eta nik uste esan dezakegura Oxan buruz, begiratu garbiako pertsona dara. Beti begiratu izan duna kanpora, baina badura ere. Eta horregatik, kanpuan ibilia bai, baina bere erroak, bere usur bilari zaherari ez dut asekula kanpu. Orduan, beti izan da pertsona bat euskararekin, herriko gaitik konprometitu da. Eta, okerra handirik gabe nik esan dezakegula herriko etnografo moduko bat izan dugula, Oxanean. Eta beraz, hor bada pertsona minutxe bat guk duguna. Bestetik, unibertsoa aipatzen da. Eta nire bintzat, kasu honetan datorki dela da Oxanen osteratxoak edo paseoak edo guk bizi ganok ia union ikusten genuen Oxan paseatzen, herriko buelta ematen. Eta nik uste bere unibertsoak, bere imuniteriak asko du hortatik. Horregatik, usutu indarrok bere testuak, bere ekartzen literari irakurtzen dugunean, kumaintzak, ipukideak, txoriak, burrak, ekartzen dituenean, guk gure bazterrak ikusten ditugu, edo publikatzen ditugu. Horra da bako konfizidare bat, gure kasuan egiarekin. Hirugarren dimensioa izango izateke bere lan artistikoa. Eta hori buruz zer esan, azken batean bai formaz eta bai mamiz bete-beteko gana dela. Eta horrekoan, bertan izan genuen beste talitxo bat, eta horre, ikustu dugu betela berrietan arte izan da eskultura bat, larregi pertsonariari orduko hartan esaten dut, eta gutxiko kontua da. Esaten dut, ustez, gora ipatzeko alala, izan nolako ausarria eta ikusmira izan zuten garai hartako sortzaileek. Nik uste hori gaur ere esateko da. Nik ustez, oso nabarmentzekoa da, Oxanek eta bere taldekoek nola josi zuten iragana eta etorkizuna. Nola proposatu zizkioten herri hori etorkizunari begirako forma berriak, eduki berriak, molde berriak. Eta alde horretatik nik uste bide erakusle ere izan direla eta konkretuki Oxanen lanaren kasuan nik esango duke hitzak eta giltzak eman dizkigula etorkizunari begira eta beraz hor badala kontzientzia liriko eta etiko importantea. Beraz, esandakoak esan da, nik uste erakusketa honek hemen egon hartzen da, usutu egon hartzen da, eta azken batean Oxanen unibertsoak hemen burra topatu dula. Zainak egin ditu eta erakusketa honek hartzarekin burra topatu du. Beraz, esandakoa. Eskerrik asko, espero nahi duke herritarrak eta kanpotik ere horiak tortzea erakusketa honetara, Santelmo nik usteko aukera izan duguna honetan gozatu edera duen eta nik uste baldintzak apalauetan bada ere hemen gozatzeko aukera izango dela eta esaten dizuet. Gai balio gisa erakusketa honen posible egoteak balio besterik musiko. Beraz, esan dagoa. Disfruta dezagun erakusketa honetaz, eskerrik asko guztioi eta nahi bat ezbait dugu garen emango ditugu erakusketa nahi xiltasunak bada besterik komunikabide egira eta horrezabak eskerrak usurruiko udalari eta batez ere eskertu nahi nuke Santelmo museoaz hasieratu da gaude bertarekin Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Foru Etxerenak
erakusketa herriz herri ibiltzeko eman duten laguntza. Hau bestela, behin egingo zen eta hortxe geratuko zen, beste gauza eskortzen bezala. Eta hor usurbil izan da lehenengo tiratzailea, gero beste udaletxe batzuk inplikatzen ari dira, pixkanaka. Orain dira ez ditut esango, itxi gabe dagoelako erabat, baina udaletxe hori guztiei, lehen buruan usurbilkoari eskerri beroenak eta kodomitxerena eta horiek ere Gipuzkoako Foru Aldundiak katedralen parte izatea ez gainera aparteko laguntza bat jarri behar. Hori oso garrantzitsua izan da mugikoa. Alberto Lizarralderen izenean barkamena ezin izan du etorri bera izan da pixka bat hasierako proiektua bultzatu zuena eta Morgan Creakin eta Santelmorekin hau gauzatzen ari dituena eta gure Gaur ez dut atzerik izan da xeetasun hundiena kampanak emango zituen, nego alderen nahi zuen. Hasieran etorri zen gure gana proiektuarekin, Lizarralde, kotxean hartzeren obra rekuperatzen ari ziren, egin dituzte bi liburuak era dituzte oso edarrak, errostikoa ez da dira, oso dotorea, errostiko engeitzen zailo besteari. Eta esken izkunean proiektua ikusi genuen guk bakarrik egiteko, katedrak bakarrik egiteko hundiek izan, gure tamainarako. Eta hori Santelmora jo genuen elkarrekin, Santelmok eskuzabatu duen, zailon, aurrera egiteko. Eta hori pixka bat izan da, Morgan Crea, Alberto Lizarralde, Santelmo eta gure arteko sortu den proiektua. Gure aldetik, ari gara, Laboa Katedralen ari gara saiatzen, Laboaren obraz aparte, beste arlo batzuk ere lantzen, eta horien folklorean eta arte munduan, ari gara arlo lantzen, eta horien artean dago ez doko maikuren garaia ere aztertzea, eta bidea gure ikertzaile batzuk. Eta hauek, bai web horria, bai erakusketa hauek, pixka bat garaia hurbiltzeko eta materiala jendearen esku jartzeko aitzakiak dira. Gero noski, azterketa zehatzago egin daitezke kritikak ere bai, baina horrena eskura da. Eta norbaitek esan du ikuspegi aingeruitiarregi ematen noten dugu, materiala jartzen dugu eta kritika egiteko ere hor da. Egin behar dira azterketa guztien dute alde bat kritikoa ez. Hori egiteko horrena materiala eskuragarri behar da, eta gu hortan ari gara. Eta saiatzen ari gara materiala hori ahalik eta modu artistikoenean da teknikoki ere baldintza egokietan da bultzatzen. Hori da gure egitekoa eta jarraituko dugu alde egun neurrian. Erakusketa honekin batera, gure momentu honetan baduzkago goitapiko ikertzaile, goitatik batzuk tesiak egiten, beste batzuk lan monografikoak egiten, eta erakusketaren inguruan hitzaldi batzuk ere segitzeko opera nahi badezue, horrelago egiten dira hitzaldiak egin ditu Miarritzen, Donostian, eta batzuk dira kantari baten inguruan zehazki, beste batzuk ez dugu Kamairuren inguruan, garaiari buruz, eta pixkanaka ikerketak zabaltzen ari dira. Eta hori besterik gabe